Legealdi honetan, oraina da geroa, leloak gidatu du gure udal jarduna. Egunez egun eta unean unekoari erantzunez etorkizuneko zutarriak sendotzen aritu gara. Baita hainbat arlotan ere, bide berritzaileak urratzen. Hala nola, hondakinen kudeaketan, etxebizitza eta zaintza eredu berriak barnebiltzen ditun egitasmoak martxan jartzen, hirigintza ez espekulatiboa sustatzen, mugikortasun jasangarria oinarri duen planak abiatzen, eta orain, zerumuga berean eta 2021ean Usurbil herri burujabe bihurtu zeneko efemeride historikori gogoan, elkarrekin burujabe leloak blaituko du gure jarduna. Izan ere, kezkaz bizi dugu Donostiaren neurrigabeko zabalkundea eta politika espantzionista horrek eta Donostia berak irentsi ez gaitzan, ezinbestean behar ditugu tresna eta egitasmo sendoak, herri bezala aldundu, pertsona bezala aldundu, eta gure herri nortasunari eta gure herri balorei eusteko. Hitz batean, herri burujabe izaten jarraitzeko. Eta herri programa hau bokazio horrekin sortu dugu. Aniztasuna, gizatasunaren aberastasun ikeragarria da. Eta ondorioz, aniztasunak Usurbil kohesionatzeko eta eraikitzeko elementu bilakatu behar du. Gaur egun, ia 40 jatorri ezberdin ditugu Usurbilen. Horrek adierazten du zer nolako aberastasun kulturala dugun. Ondorioz, inklusioa eta euskara ardatz hartuta, aniztasuna ikuspegi integralez kudeatzeko plan bat osatzeko konpromisoa hartzen dugu. Elkarren ezagutzan eta elkarren aitortzan oinarritutako politika sozialak sustatzeko, elkarbizitza eta kohesio soziala helburu. Egitasmo horrek santuenean izango du abiapuntua. Hiriko planeamendu orokorra berridaztiakin batea, aurtengo legealdi prozedura martxan jarria, herriko espazio publikoak berrantolatzeko, eta prozesu horren emaitza izan da mugikortasun plana. Plan honek jomuga bat eta bide bat lantzetu Usurbil jasangarri, irisgarri eta bizigarri bat lortzeko. Eta gero bertan bilduia 50 ekintzatik gora, eta legealdi berri hontan saiatuko ginateke bederen horietako ekintza gehienai bide ematen. Ekintza hauetan ezinbesteko ikusteiala batetikan Ostapeko sarreran biribulgune berri bat eraikitzea eta bestetikan autobus geltoki berri bat jartzea, bilak eskutik handuaz elkarrekin, eta ikusteia estrategikotzat Usurbilen mugikortasuna nabarmen hobetzeko batetikan eta bestetikan zerbitzu publikoa indartzeko. Auzo eta herrien Usurbil sendotu nahi dugu. Usurbil herri plurala eta aberatsa da. Denok gustora sentitu behar dugu bertan. Tresna eta antolaketa egokiak behar ditugu. Batetik gure herriaren itzaera aberatsari eusteko, eta bestetik auzo herriek ahots propioz eta modu iraunkorrean aritzeko udal jardunean. Horrek ezinbestean udala eta auzoen arteko harremana artikulatzea eta arintzea eskatzen digu. Ez da erronka makala, baina gaiari adarretatik heldu eta behetik gora eraginez, auzo herri guztiekin batera bide horretan aurrera egingo dugu. Bestetik, auzoen bizi kalitatea hobetzeko, puntu beltzei soluzioa eman eta auzoen arteko garraio publikoa ezartzeko aukera aztertuko dugu. Parekidettasuna helburu ez ezik, zeharlerrotzat du EH Bilduk, izan ere ikuspegi feministak udal politika oro blaitu behar du. Hurrengo legealdian emakumeontzat erreferentziazko leku izango dena sortuko dugu, emakumeon etxea. Berdintasunaren bidean aurrera pausoak emateko proiektuak, indarrak eta borrokak batuko dituen espazioa izango da, emakumeok, elkarteak eta talde feministak elkartzeko espazioa. Udal eraikin bat jarriko dugu proiektu honen zerbitzura eta parte hartzeko prozesu bat martxan jarriko dugu, espazioen antolamentua, izaera eta funtzionamentua emakume guztion artean erabaki eta eztabaidatzeko. Azken legealdi honen amaieran abian jarri den proiektua da Txirikor da belaunaldi arteko etxebizitza komunitarioa. Proiektu honen helburua da batetik bakarrik bizi diren adineko pertsonei eta bestetik emantzipatzeko arazoa dituzten gaztei etxebizitza problematika horri
aurre egitea. Ez soilik lau pareta eraiki eta bertan adineko jendea eta jende gaztea sartuz, baizik eta beste balio batzutan oinarrituko den bizileku bat eraikitzea da, datozen lau urte hauetan. Atzoko usurbil, gaurko usurbil eta biharko usurbilen ikuspegiak nahastu eta elkarra beraztea, noski auzolana bultatuko da, elkartzaintza, elkartasuna, eta pixkat balioi guztian ditugu txirikordatu proiektu berri honetan. Txirikordak ekarriko duena da baita alkiler egongo diren etxebizitzen eskaintza areagotzea, ze udalak bultatuko du txirikordara etortzen diren adineko pertsonek jabetzan dituzten etxeak, alkiler sozialean jartzea.